Bueno, ba, egun on eta ongi etorri 2025eko abenduaren 2ko udalbatzaren ezohiko osoko bilkura honetara, eta luze gabe hasi egingo gara, momentuz zinegotzi bat gutxiagorekin, gero pentsatzen dut inkorporatzeko aukera izango duela. Eta gai zerrendari helduko diogu, lehendabiziko puntua 2026ko lanpostuen zerrenda onartzea da. Izenpetzen du giza baliabideetako arduradunak, onartzeko eskumena duen organoa udal batzarra aurretik antolaketa batzordearen diktamenarekin. Espedientea ikusita, aplikatu beharreko legedian jasotzen diren baldintza guztiak betetzen ditu eta beraz hurrengo erabaki proposamena aurkezten zaio udal batzarrari. Lehenengoa, onartzea 2026garren urterako Errenteriako udaleko lanpostuen zerrenda, hots espedientean jasota dauden funtzionarioena, lan kontratu finkodunena, behin-behineko langileena eta denboraldi baterako langileena. 2025eko lanpostu zerrendarekin alderatuta dauden aldaketak proposamenarekin batera bidalitako azalpen memorian zehazten dira. Bigarrena, argitaratzea lanpostuen zerrenda behin aurrekontua behin betikotasunez onartu ondoren Gipuzkoako aldizkari ofizialean. Eskerrik asko, Ainhoa. Puntu honen inguruan norbaitek zerbait dauka esateko. Ados, bozkatu egingo dugu, aldeko bozkak, 11 aldeko bozka, kontrako bozkak, abstentzioak, 9 abstentzio, onartuta geratzen da. Bigarren puntua proposamena da 2026garren urterako Errenteriako udalaren langile plantilla onartzea. Izenpetzen du giza baliabideetako arduradunak, onartzeko eskumena duen organoa udal batzarra aurretik antolaketa batzordearen diktamenarekin. Espedientea ikusita, aplikatu beharreko legedian jasotzen diren baldintza guztiak betetzen ditu eta beraz hurrengo erabaki proposamena aurkezten zaio udal batzarrari. Lehenengoa, oraingo langile plantilla aldatzea erabaki proposamenean zehaztutako baldintzetan. Bigarrena, onartzea udal honetan plazen eta lanpostuen 2026ko ekitaldiko plantilla organikoa, espedientean eranskin gisa ageri dena. Hirugarrena, aurrekontu dotaziorik gabe uztea erabaki proposamenean zehaztutako hilabeteetan langile plantillan dauden zenbait plaza hain zuzen datorren ekitaldian okupatzea ez dagoelako aurreikusia, eta laugarrena, argitaratzea langile plantillari dagokion testu osoa Gipuzkoako aldizkari ofizialean, beti ere 2026erako aurrekontua behin betikotasunez onartu ondoren. Eskerrik asko, Ainhoa, honen inguruan iruzkinik galderarik, konforme. Bozkatu egingo dugu, aldeko bozkak, 11 aldeko bozkak, kontrako bozkak, abstentzioak, 9 abstentzio, onartuta geratzen da bigarren puntua. Hirugarrena, Errenteria Musikal Udal Erakunde Autonomoaren 2026ko lanpostuen zerrenda eta langileen plantilla, onartzeko proposamena da. Izenpetzen du giza baliabideetako arduradunak, onartzeko eskumena duen organoa udal batzarra aurretik antolaketa batzordearen diktamenarekin. Espedientea ikusita, aplikatu beharreko legedian jasotzen diren baldintza guztiak betetzen dira eta beraz, hurrengo erabaki proposamena aurkezten zaio udal batzarrari. Lehenengoa, oraingo langile plantilla aldatzea erabaki proposamenean jasotako moduan. Bigarrena, onartzea 2026erako Errenteria Musikal Udal Patronatuko langile plantilla organikoa espedientean jasota dagoena. Hirugarrena, onartzea 2026garren urterako Errenteria Musikal Udal Patronatuko lanpostuen zerrenda hots espedientean jasota dauden funtzionarioena eta lan kontratupeko langileena, 2025eko lanpostu zerrendarekin alderatuta dauden aldaketak proposamenari atxikitako azalpen memorian jaso dira eta laugarrena, argitaratzea plantilla organikoa eta lanpostuen zerrendari dagokion testu osoa Gipuzkoako aldizkari ofizialean, beti ere 2026erako aurrekontua behin betikotasunez onartu ondoren. Eskerrik asko, Ainhoa, gai honen inguruan, iruzkinik galderarik, konforme, bozkatzera pasatuko gara, aldeko bozkak, 11 aldeko bozka, barkatu, 11 aldeko bozka, kontrako bozkak, abstentzioak, orain bai, 9 abstentzio, onartuta geratzen da hirugarren puntua, eta honekin laugarren puntura goaz, 2026 ekitaldirako Errenteriako udalaren aurrekontu orokorrari hasierako onespena emateko proposamena. Kasu honetan, gobernu taldeak aurkeztutako proposamenaz harago, bi osoko zuzenketa dauzkagu, Alderdi Popularrak eta Alderdi Sozialistak aurkeztutakoak, eta EAJk aurkeztutako hainbat emendakin. Metodologia ikuspegitik, ondo iruditzen baldin bazaizue, lehendabizi aurkezpen erronda bat egingo dugu, gobernu taldearen proposamena, bi osoko zuzenketak, lehendabizi PP-rena eta ondoren PSOE-rena, eta ondoren EAJk hartuko du hitza bere emendakinak aurkezteko, ondoren hitz hartzeetarako erronda bat zabalduko dugu, eta ondoren bozketara pasatuko gara, osoko emendakinetatik hasiko ginateke, PP-rena lehena, Alderdi Sozialistarena ondoren, EAJren emendakinak ondoren, eta azkenik, gobernu taldearen proposamena. Konforme? Bale, metodologiarekin eragozpenik ez baldin badaukagu behintzat, hitza emango diot Ogasuneko zinegotziari. Bale, Izpea, eskerrik asko, egun on guztiori. Bai, bueno, gaur datorren urteko udal aurrekontuak eztabaidatuko ditugu eta guretzat gobernu talde bezala oinarrizko kudeaketa tresna bat da, ibilbide orri argia eta Errenteriako biztanleekiko egonkortasun eta erantzukizun konpromiso bai dira ere, bai. Udal gobernuak proposamen duena, 73 milioi euroko inguruko aurrekontua da. Iazkoa, %7,4 handiagoa, azken urteetako gorazko joerari eusten zaio. 2023tik aurrekontua ia 10 milioi euro igo da, eta azken hiru ekitaldietan %15,6ko igoera metatuta izan du. Udal finantzatzeko erako foru funtsaren aurreikusitako igoerak %10,25, proiektu eta inbertsioei lotutako kanpo finantzaketak eta zerga eta prezio publikoen bilakaera positiboak, udalaren aurrekontua sendotasuna eta gastu ahalmen handiago finkatzen dute. Proposamenak lau erronka handiri erantzun nahi die, eta uste dugu erronka horiek neurri handi batean udalerri honetako alderdi politiko, herriko eragile eta pertsona guztiek partekatzen ditugula. Bueno, joango naiz banan-banan, erronkaz erronka, lau erronka horiek eta pixka bat azpimarratuko ditut edo azalduko ditut igual proiektu esanguratsuenak. Alde batetik eta lehenengo hiru berreratzeko proiektuak areagotzea daka helburua, eta eta azpimarratuko nuke irisgarritasuneko eta mugikortasun bertikaleko proiektu garrantzitsuei jarraipena ematen zaie, hala nola Pontika Luis Mariano Igantzi ardatzari, eta horretarako, 570 mila euro gehiago bideratuko dira. Galtzaraborda planari ere jarraipena eman nahi dugu, inbertsioetan 1,2 milioi euro gehiago txertatzen, zehazki 700 mila euro haurreskolako obrak ere, egitea bideratuko dira, eta 500 mila eurokoak parke kaleko berurbanizazio lanak eta irisgarritasuna hobetzeko baliatuko dira. Gainera, herritarren eta herritarrekin eta auzoko eragileekin batera prozesu bat partaidetze bat egiteko partida bat ere jasotzen du baita ere aurrekontuak Urdaburu parkearen eraberritzea kolektiboki diseinatzeko. Auzoetako ere hiri kalitatea hobetzen jarraitzeko ere, Izti eta Hondartzon hiltegiko lanei jarraipena ematea proposatzen da, 900 mila euro gehiago, eta bideratuko dira, obra hori finantzatzeko. Olibeten ludoteka eta familiagunea zerbitzu berria sortuko da eta 500 mila euro bideratuko dira ere horretarako. Bigarren atalean gizarte babesa indartzea, gobernu taldea jarraitzen dugu nolabait, babes hori indartzen, gizarte zerbitzuen aurrekontua handituz, %25, iaz baino gehiago, eta batez ere, igoera hori lotzen da baita ere etxez etxeko zerbitzua indartzeko eta zaintza lana duintzeko apostuarengatik azpikontratutako langileen eta udal langile baldintza ekonomikoak parekatuz. Fini Rubio ere eraikinaren inguruan egindako definizio prozesua amaitzeko, eraikin hori egiteko proiektua idatziko da, eta horretarako 120 mila euro aurrekontu partida bat ere jasotzen du aurrekontuak. Bestalde, Eusko Jaurlaritzari, Errenteria eremu tentsionatuko izendatzeko proposatuko etxebizitza planaren logika jarraituz, etxebizitza eskura hartzea errazteko neurriak indartuko dira, 200 mila euro baino gehiago bideratuz, hainbat ekintzetan eta herritarrei arreta eta aholkularitza emateko bulego bat, berri bat, sortuko da. Hirugarren atalean trantsizio ekologikoan sakontzea da helburua, eta hasiko naiz hondakinen kudeaketarekin, hor, planteatzen da, jarraitzeko hobetzen, egiten da apostua nabarmen bat, Eta horretarako gutxi gorabehera 6 milioi euroko bideratuko dira hondakinen kudeaketa, bilketa eta tratamendura. Energia berriztagarrien arloan, udal ekipamenduetako teilatuaren plaka fotovoltaikoak instalatzea bultzatzen jarraituko da, eta horretarako guztia, 440.000 euro proposatzen dira. Horrez gain, 1.700.000 euro bideratuko dira berdegune berriak sortzeko eta zehazki Barandiaran parkea eraikitzeko. Eta mugikortasun iraunkorra ere sustatzeko, 1.101.000 euro erabiliko dira garraio publikoa bultzatzen jarraitzeko. Hori baita ere igoera nabarmena planteatzen dugu, 1,6koa, iaz baino handiagoa. Eta baita ere mugikortasun atalean 500.000 euro aurrekontu partida bideratuko da Askatasunaren Martiren kaleko aparkalekua eraikitzeko. Eta azken atalean kultura gizarte kohesioan eta garapen ekonomikoaren sustatzen jarraitzea azpimarratzekoa da, kulturan dauden lan ildoak indartzean aldeko apostua, 11% aurrekontu egoerarekin, eta Altzate ahotsaren eta musikaren etxea eraikitzeko lanak hasteko aurrekontu zuzkidaren ere 2 milioi euroarekin. Gainera aurrekontuak igoera nabarmena izango du euskararen sustapenarekin arloan, 22koa igoerarekin. Garapen ekonomikoa ere mantentzen da nolabait aurrekontua gutxi gora behera, eta planteatzen da milioi euro eta erdi hortarako. Ikusten duzunez, aurrekontu ambiziosoa dela, baina aldi berean arduratsua da, agintaldi plana proiektu estrategikoa bizkortzeko eta herritar guztiak bizi kalitatea hobetzeko diseinatuta dagoelako. Aurrekontua aurkezteaz gain, nahi dut baita ere, nolabait, prozesua pixkat eta nola iritsi garen, pleno hortara, azaldu nahi dut labur-labur. Eta, bai, urtero egiten dugun bezala, azaroak 5 azaldu egin genuen nolabait, aurkezpen saio bat, gure proposamena aurkezteko. Handik aurrera zabaldu zen epea, nolabait, azaroak 30 arte, 24 arte, dokumentazioa aztertzeko eta ekarpenak, aurkezteko, ekarpenak proposamenak edo emendakinak aurkezteko. Eta, horren ondorioa, esango nuke, epea hori, jaso dugu nik uste dut lehen aipatu dudana, alde batetik, P P-aren aldetik, zuzenean jaso dugu, zuzenketa osoko bat, P S O-ren aldetik hasieran jaso genuen, azaroak 21ean nolabait, hasierako proposamen bat. Guk hori proposamen hori, jaso genuen ostiralean, eta bai deialdieko epea bukatzen zen baita ere 24ean, eta bai eskatu genizuen, nolabait zehaztapen gehiago, egia esan uste genuela baita ere proiektu batzuk ere, beste eztabaidatan, Galtzaraborda planan eta, beste plenoetan edo barkatu batzordetan agertu diren igual gai horiek, interesgarriak iruditzen zitzaigula, baina, bai eskatzen genula nolabait, pixkat forma aldetik, zehaztapen gehiago, eta, guretzat ere, pena handiarekin, baina, ikusi dugunez baita ere hori, bukatu dela nolabait, beste zuzenketa osoko batekin. Eta gero, hirugarren eta hirugarren hanka nolabait, Eusko Alderdi Jeltzaleak aurkeztutako baita ere, 14 zuzenketa, nik uste dut horiek etorri ziren baita ere bai epeetan eta bai forma aldetik, oso txukun, eta bai hori ahalbidetu dugula baita ere irekitzeko nolabait negoziaketarako epeak, eta bai egin ditugu hainbat bilera eta eman digu baita ere nolabait, denbora eta espazioa, hori eztabaidatzeko. Guk eskertzen dugu baita ere holako, hola lan egitea, batez ere, nahiz eta igual akordioa ez iritsi, guretzat ere egindako bidea, interesgarria izan dela eta, eskertzekoa dela. Eta, nik uste dut gutxi gora behera hori izan da prozesua, eta, uste dut orain tokatzen zaizue zuei baita ere, zuen proposamenak aurkezteko. Oso ondo, eskerrik asko Eneko, eta orain lehen esandakoaren arabera Alderdi Popularraren txanda litzateke bere osoko emendakinarekin. Buenos días a todos. Hoy cerramos el recorrido político de estos presupuestos del 2026. En la comisión extraordinaria ya defendí la enmienda a la totalidad que he presentado como portavoz del Grupo Municipal del Partido Popular de Rentería. El equipo de gobierno rechazó y el resto de grupos de la oposición optó por la abstención. Desde entonces, el documento que llega hoy a este pleno es exactamente el mismo en lo esencial. No ha incorporado la enmienda a la totalidad del Partido Popular y tampoco ha asumido las enmiendas parciales que otros grupos han ido planteando en el proceso. Es decir, estamos ante un presupuesto blindado que el equipo de gobierno ha decidido mantener sin aceptar una sola modificación relevante de la oposición. Se ha hablado de diálogo, de participación, de escucha, pero la realidad es que cuando tocaba concretar, la respuesta ha sido muy simple: no a cualquier propuesta que no fuera la suya. Yo podría volver a leer línea a línea la enmienda a la totalidad que defendí en la comisión, pero hoy quiero centrarme en el fondo político. ¿Qué modelo de pueblo se refleja en estos números y por qué? Con toda la serenidad del mundo, mi voto va a ser en contra. Lo he dicho y lo vuelvo a decir con claridad. Con casi 73 millones de euros, este presupuesto no pone en el centro la vivienda accesible, a pesar de que jóvenes, familias y personas mayores tienen cada vez más dificultades para vivir en Errenteria en condiciones asumibles. No prioriza el empleo a los autónomos ni al comercio local, que son quienes levantan la persiana y sostienen la economía del municipio. Mantiene un gasto estructural y político elevado, sin un auténtico plan de eficiencia del gasto. Refuerza el gasto de corte ideológico en cultura y política lingüística, mientras deja en segundo plano el desarrollo económico, juventud, modernización tecnológica y medio ambiente. No es un problema de dinero, es un problema de prioridades. También he insistido en la mala lectura de los fondos europeos. Europa no está para maquillar presupuestos ni para financiar solo proyectos de imagen. Europa debe de servir para transformar nuestra economía, ayudar en la transición energética, modernizar la administración y apoyar a quienes crean empleo. Sin embargo, una parte importante de estos fondos se orienta otra vez a actuaciones de carácter simbólico o urbano, no a un plan serio para barrios más eficientes, una administración más digital y empresas más competitivas. Es una oportunidad perdida. Hay un elemento simbólico que para mí no es anecdótico. El cambio del nombre de la tradicional cabalgata de Reyes por el llamado Día Mágico. Creo que es la expresión de un modo de gobernar en el que se dedica tiempo y energía a rebautizar tradiciones compartidas mientras no se encara con la misma determinación la situación de los jóvenes sin vivienda, de los autónomos ahogados o del comercio que está al límite. Cuando un presupuesto encuentra un hueco para cuidar el rótulo del Día Mágico, pero no para articular un plan municipal de vivienda accesible, es evidente que algo no encaja. Quiero recordar también lo que ocurrió en la comisión extraordinaria. Yo presenté una enmienda a la totalidad, el equipo de gobierno la rechazó y el resto de la oposición se abstuvo. Respeto profundamente las decisiones de cada grupo, pero es justo que la ciudadanía sepa que, frente a este presupuesto, el Partido Popular ha sido el único que ha dicho con claridad no al modelo que se nos propone y que ha planteado una alternativa diferente basada en responsabilidad fiscal, prioridad a la vivienda y a la rehabilitación, apoyo a la actividad económica y al empleo, modernización de la administración y respeto a la libertad, a la pluralidad lingüística y a nuestras tradiciones. Hoy, viendo que el equipo de gobierno ha decidido seguir adelante sin introducir cambios de fondo, no tendría sentido que modificara mi posición. Por coherencia con lo que defendí en la enmienda a la totalidad, por respeto a los vecinos que represento y por convicción política, anuncio que mi voto será en contra de estos presupuestos de este año que viene, 2026. No es un no caprichoso ni automático. Es un no porque estoy convencido que Rentería se merece unos presupuestos mejores, más pegados a la vida real de la gente y menos pegados al guión ideológico del gobierno municipal. Seguiré trabajando en cada comisión y en cada pleno para que la vivienda, el empleo y la economía local, la eficiencia en el gasto y el respeto a nuestras tradiciones dejen de estar en el pie de página y pasen al centro de la política municipal. Muchas gracias. Eskerrik asko, Antonio. Segidan beste osoko zuzenketari emango diogu bide, Alderdi Sozialistarenari. Egun on guztioi. Defendemos esta enmienda a la totalidad no solo por el contenido del presupuesto, que luego pasaré a explicar nuestra valoración del mismo, sino también por la forma en la que se ha tramitado, porque los presupuestos, lo digo cada año que me toca intervenir en el debate de presupuestos, no son solo números, son el principal instrumento político que tiene este ayuntamiento y, por tanto, exige diálogo, exige negociación y exige también voluntad de acuerdo. Quiero empezar haciendo una reflexión personal. Llevo ya 13 años en este ayuntamiento, me ha tocado debatir con este ya son 14 presupuestos y he participado en muchos procesos diferentes y en contextos políticos muy diferentes. Ha habido años en los que desde este grupo hemos presentado enmiendas, ha habido años en los que hemos presentado propuestas políticas para negociar. Ha habido procesos que han tenido más acuerdo, más desacuerdo. Hemos conseguido en alguna ocasión negociar y negociar algún presupuesto. Ha habido años en los que estos procesos se han despachado en reuniones de 5 minutos y me ha tocado decirlo aquí después en el pleno de presupuestos. Ha habido años en los que recuerdo 10 reuniones con Garazi intentando negociar la coma de cada propuesta que habíamos hecho y de dónde podíamos quitar, e incluso algunos de esos que ni siquiera ha acabado en ningún acuerdo y otros que sí, pero nunca en estos 13 años me había encontrado con una situación como la que ha pasado con este presupuesto. Hemos presentado una propuesta para negociar el presupuesto, como ha pasado en otras ocasiones, y ni siquiera se ha producido una reunión para poder hablar de ella. Es algo que nunca, en los 13 anteriores, nunca me había pasado. El Grupo Municipal Socialista registró el 21 de noviembre una propuesta política de proyectos e inversiones con una voluntad plenamente constructiva y con un objetivo claro, que era abrir una negociación política, y así lo decíamos en ese escrito, que permitiera mejorar el presupuesto de Rentería y avanzar hacia unas cuentas más amplias y más compartidas. La respuesta del Gobierno fue no entrar a valorar políticamente nuestras propuestas ni sentarse a hablar de ellas. La primera contestación fue remitirnos, incluso en el mismo correo que se nos envió, al procedimiento de enmiendas, diciéndonos cuál era el procedimiento que habíamos aprobado en el reglamento, como si no lo supiéramos. Y posteriormente, cuando ya faltaban pocos días, pues se nos respondió afirmando que estaban abiertos al diálogo, pero que fallaban los plazos. Eso decía en el correo ese, y nos remitían a un posible acuerdo, a cambiar el procedimiento de cara al año siguiente. Y lo cierto es que desde el registro, desde el 21 de noviembre hasta el 28 de noviembre, quiero aclarar que acababa el plazo para presentar las enmiendas, pues había tiempo de sobra para haber podido hablar de las propuestas que presentábamos y no se hizo. No ha habido ni una reunión, no ha habido ni una llamada, no ha habido ni una conversación política. Y eso no es un problema de plazos, es un problema de que no había ningún tipo de voluntad por negociar. Y además este hecho, en nuestra opinión, es todavía más llamativo si tenemos en cuenta que en otros municipios, incluso en diputaciones, desde hace muchos años se están desarrollando formas mucho más avanzadas de elaborar y aprobar los presupuestos, incluyendo incluso procesos participativos que implican a vecinos y a vecinas, a agentes sociales, a grupos políticos, desde fases mucho más tempranos. Aquí, sin embargo, pues de repente nos plantamos en una comisión el 5 de noviembre, queriendo aprobar el presupuesto encima en el pleno de noviembre, pasándonos una propuesta de calendario que iba en contra de lo aprobado en el reglamento orgánico. Y eso luego se tiene que improvisar para crear este pleno extraordinario. Es decir, ni siquiera la propuesta inicial que se nos pasa de calendario para tener un proceso tranquilo cumplía con el reglamento orgánico. Voy a pasar a explicar lo que propusimos para que quede constancia en este pleno que había contenido, había propuestas y en nuestra opinión había alternativas que se podían haber negociado, que sumaban alrededor de 3,5 millones de euros entre los años 2026 y 2027. En primer lugar, presentamos un bloque de propuestas de regeneración urbana con el foco puesto en los barrios. Propusimos la renovación de la Plaza Urdaburu, un proyecto urgente y comprometido en el barrio para esta legislatura, iniciar un proceso para realizar el proyecto de rehabilitación del edificio Pío Baroja, un espacio emblemático con graves problemas de accesibilidad y actualmente infrautilizado, y el proyecto de ascensor entre la calle Jaizkibel y la avenida Galtzaraborda. Incluimos la rehabilitación de las calles Aita Donosti y Maurice Ravel para mejorar la urbanización, la accesibilidad y el dinamismo comercial. así como la construcción de una segunda planta del parking de la calle Berau, necesaria para aliviar la presión de estacionamiento y permitir futuras mejoras urbanas en el barrio de Beraun. Y asimismo, incluimos la mejora de la accesibilidad y la ampliación del parque de la plaza Fuente Pelayo y la regeneración de los bajos y terrazas de las torres de Sorgintzulo. Eran propuestas concretas, realistas, cuantificadas y alineadas con demandas vecinales, y de todo esto pues no tuvimos la posibilidad ni siquiera de tener una reunión para hablar. En segundo lugar, presentamos propuestas concretas en materia de desarrollo económico. Planteamos un plan de comercio específico para Beraun, Galtzaraborda y Iztieta y propusimos la creación de una plataforma digital y medidas de impulso al comercio y la hostelería para modernizar el sector, facilitar campañas conjuntas y fortalecer su competitividad. En tercer lugar, presentamos propuestas en el ámbito social, cultural y de sostenibilidad. Planteamos reforzar las subvenciones destinadas a los clubes de personas jubiladas, aumentar la subvención a Cruz Roja, incrementar los recursos para las fiestas populares de los barrios y mejorar la programación musical de Magdalenas. También propusimos desarrollar un proyecto que llamamos Anillo Verde de Rentería y poner en marcha un servicio municipal de alquiler de bicicletas como apuesta clara por la movilidad sostenible. Todo esto estaba encima de la mesa y de todo esto no se ha querido hablar. Y cuando analizamos el presupuesto en su conjunto, el diagnóstico que hacemos es claro. Este presupuesto no responde a las necesidades reales del municipio, que hoy son claras y urgentes. Todos lo sabemos, la vivienda, el desarrollo económico y la regeneración de los barrios. No afronta los retos estructurales de Rentería y deja fuera las inversiones necesarias para revertir los problemas que afectan directamente a la vida diaria de nuestros vecinos y vecinas. Especialmente grave es que este presupuesto no se centre en invertir para afrontar de manera efectiva el problema de la vivienda en un municipio donde el acceso a una vivienda digna y asequible se ha convertido en una de las principales preocupaciones de la ciudadanía. No existe una apuesta presupuestaria ambiciosa que tenga como objetivo hacer más asequible la vivienda, tal y como el equipo de gobierno afirma públicamente. Es más, en la revista del plan de mandato se asegura que se han destinado más de 4 millones de euros en los dos primeros años de mandato a medidas para hacer más asequible la vivienda. Literalmente dice eso. Sin embargo, esta cifra se construye incluyendo partidas que no tienen como finalidad ese objetivo, como pueden ser ayudas de emergencia social, las ayudas de las ITES o ayudas a la rehabilitación. Utilizar esos datos para afirmar que se está invirtiendo en vivienda asequible no se corresponde con la realidad, genera una imagen distorsionada de la acción del Gobierno y no se refleja en ningún caso en el presupuesto que hoy debatimos. Se ha metido incluso los gastos de la vivienda comunitaria, que en estos momentos se encuentra con 2/3 de las habitaciones vacías. Es además un presupuesto continuista que vuelve a incluir proyectos heredados de años, incluso de legislaturas anteriores, como el Parque Barandiarán, el parking de Olivet, un proyecto que será pagado íntegramente por el Gobierno de España tras la negativa del Gobierno municipal a afrontar la reurbanización que necesita el barrio de Olivet, Casas Nuevas o la reforma del Matadero, un proyecto que además ha sido recortado a la mitad respecto a lo debatido y comprometido con el barrio en la anterior legislatura. Este arrastre y retraso permanente de proyectos antiguos no solo evidencia una falta de capacidad de gestión, sino que impide además al ayuntamiento afrontar nuevos retos, planificar el futuro del municipio y dar respuesta a necesidades emergentes, condenando a Rentería a permanecer anclada en debates y proyectos del pasado. Nos pasamos constantemente hablando de proyectos que ya hemos debatido, que vienen de legislaturas anteriores. Al mismo tiempo, siguen sin aparecer proyectos comprometidos que tendrían que estar ya en marcha, como el proyecto Finirubio, que por cierto lo preguntamos en la comisión y todavía no sabemos, no se nos ha contestado, la ampliación de las piscinas de Beraun, que ya es un proyecto que tendría que estar, está comprometido y ya tendría que estar en marcha, la residencia destinada a estancias culturales o la electrificación del autobús urbano, que se había comprometido que en este presupuesto iba a haber 1 millón de euros para la electrificación del autobús urbano y no aparece por ningún lado. Por todo ello, decimos que este presupuesto incumple compromisos reiterados, carece de ambición y se ha construido desde la comodidad de la mayoría absoluta, que es lícito, pero luego no podemos hablar de que estos proyectos se construyen con diálogo. Y también desaprovecha una oportunidad clave para invertir en vivienda, fortalecer el desarrollo económico y regenerar los barrios de Rentería. Eskerrik asko. Eskerrik asko alderdi sozialistari eta EAJaren txanda da bere emendakin partzialekin. Egun on guztioi, eskerrik asko. Bueno, Eusko Alderdi Jeltzaleak aurten ere erdibideko zuzenketak aurkezteko proposamenarekin egin du aurrera, ulertzen dugulako, bueno, aurrekontuak gabezia nabarmenak zituztela, baina nolabait konpontzen saiatu gintezkeela. Helburu horrekin landutako zuzenketak izan dira, hain zuzen ere, bueno, aurrekontua zerbaitetan hobetzeko helburuarekin, argi esan da ez direla gure aurrekontuak, ez ditugula partekatzen, baina ulertzen genuen herritarrek aukera bat merezi zutela, aurrekontuak hobetzeko. Eta helburu horrekin egin dugu lan, eta helburu horrekin jarraituko dugu lanean. Jarraian, zuzenketen aurkezpenera pasako naiz, eta jarraian aurrekontuaren inguruko balorazioa egingo dugu. Bueno, proposamenen artean Larzabal auzoan autobus parada egokitzeko lanak edo obrak eskatu genituen, egia da Adifek kendutako autobus parada bat dela, hala ere ulertzen dugu beharrezkoa dela, autobus parada, berriro ere martxan egotea, eta gobernu taldeari eskatzen dioguna da, buru belarri jardun dezan, Adiferi bere eskaerak, edo bere betebeharrak, betetzeko eskatzen. Azken finean, galera hau sufritzen dutenak, herritarrak direlako, eta hain zuzen ere Lartzabal auzoko, bizilagunak direlako. Bestetik, komun autogarbigarriak, jartzeko eskatu genuen, hain zuzen ere 160.000 euroko aurrekontua zutenak, herriko bi puntu ezberdinetan kokatzea planteatu genituen, alde batetik, Pontikan eta beste alde batetik, Agustinetan, ulertzen dugulako, bueno, jendeak ibiltzen duen edo egiten duen errekorridoaren baitan, bi gune horietan ez daudela udal zerbitzu publikoak, eta ondo legokeela, guztion eskuragarri komunak egon zitezen. Bestetik ere, herriko haur parkeen estaltzen, azterlana egitea proposatu genuen, egia da Errenteriko erdigunean edo beko aldean ez dagoela estalitako, haur parkerik, eta azterketa bat egitea planteatzen genuen, identifikatu zitezen ze haur parke izan zitezkeen, estalgarri, kontuan izan da, ze eremutan dauden parkeetako asko, eta, horren baitan ekintza plan bat zehaztea, bertan kualifikatzea zeintzuk izango liratekeen lehentasunak eta beharrezko inbertsioak ekonomikoak egin ahal izateko 2027garren urtetik aurrera. Ze ulertzen dugu horrelako lanketa batek, nolabaiteko, azterlan prebio bat eskatzen duela, ez bakarrikan, eskaeretan oinarritutako, irtenbideak ematea, baizik eta azterlanen ondorioz, soluzioak ere bilatu behar ditugula. Bestetik, etxebizitza komunitarioaren programaren berrikuspena eskatu genuen. Hemen egia da gobernu taldearekin izan dugun elkarrizketetan, hau inolaz ere ez zela partekatua. Ulertzen dugu, bi ikuspuntu ezberdin dauzkagula punto honetan. Egia da hau ere ez dela lehenengo aldia, proposamen hau ez da lehenengo aldia gure taldeak, mahai gainean jartzen duena, baina ikusita ze zailtasun dauzkaten, Errenteriko gazteek, emantzipatzeko, ulertzen dugu, azken urteetan programa honen azterketa kritiko bat, faltan bota dugula. Horrela adierazi dugu behin baino gehiagotan. Gure ustez ez ditu gazteen espektatibak betetzen, ez gure espektatibak, baizik eta Errenteriko gazteen espektatibak. Guztira 26 plaza daudelako eta azken hilabetean eduki dugun datua da 9 pertsona bakarrikan daudela, etxebizitzan. Orduan ulertzen dugu ez direla gazteek eskatzen dituzten baldintzak ematen, eta horregatik eskatu dugu berrikuspena. Bestetik, Errenteriko trantsizio energetikoa eta klima aldaketara planaren berrikuspena egitea proposatu dugu, hain zuzen ere 2024an Euskadik, 1/2024 legea onartu zuen trantsizio energetikoaren eta klima aldaketarena, eta bertan jasotzen diren helburu ambiziosoetara iristeko azterlan bat egitea eskatu dugu. Batez ere, gaur arte martxan dagoena berrikusteko, beraien betetze maila ebaluatzeko, eta nolabait esateko, legearen irizpide berrietara egokitu ahal izateko. Bestetik, bizikletentzako aparkaleku babestuak, partida, egia da gobernu taldeak jada jasota zeukala, aurrekontuetan, guk beste, aparkaleku babestu bat egitea proposatu dugu, hain zuzen ere herriko bi puntu ezberdinetan egon zitezen, eta nolabait, txirrindan egiteko konektibidade hori ere nolabait garantizatu ahal izateko, ez? Gobernu taldeak planteatzen ziguna da erdigunean bat jartzea, eta guk hori begi onez ikusten dugu, eta guk beste alternatiboa Galtzarabordako kiroldegi inguru hortan jartzea planteatzen genuen, kontuan izan da ere topoko sarbidea bertan dagoela, eta interesgarria izan litekeelako hor beste estaldura bat egitea. Jarraian bi partida aipatuko ditut, urbanizazioak eta kale asfaltatzeak partidak, guk bertan diru kantitatea handitzea proposatzen genuen, ulertzen dugulako bai herriko kaleetako mantenua ez dela egokiena, kaxkarra dela iruditzen zaigu, orduan, hobetu ahal izateko dagoen diru kantitatea ez egunez nahikoa ikusten, handitzea proposatu dugu eta berdin kale asfaltatzeak partidarekin. Hemen tonika normala da, batzordez batzorde edo bi batzordetik batean esatea kaleak asfaltatzeko diru partida ez dala nahikoa, edo beti daudela lanak pendiente, orduan interesgarria iruditzen zitzaigun, nolabait, diru partida hori handitzea, ze aurtengo aurrekontutan 25.000 euroko jaitsiera badauka. Orduan ezinbesteko inbertsio bat iruditzen zaigu gutxienez, dagoena ondo mantentzeko eta ahal bada hobetzen jarraitzeko, ze gabeziak ikusten ditugu bi arlo horietan. Bestetik Igantzi auzoko irisgarritasun egokitzapena egitea ere eskatu dugu eta hortarako, auzoaren irisgarritasun plan propio bat lantzea proposatu genuen, jakinda, Pontika Igantzi igogailuak martxan daudela, baina igogailuak iritsi aurretik lanketa hau paraleloan egitea, importantea iruditzen zaigu, behin igogailuak iristen direnean ere auzo barruan dagon irisgarritasun arazoari irtenbideak bilatzen joan ahal izateko, bestela igogailua iritsiko da, baina auzo barruko irisgarritasunak zailtasun dexente izango ditu. Bestetik adikzio plana idaztea eta ekintza plana martxan jartzea proposatu dugu, hau 2016ko apirilaren 7ko legeak horrela adierazten du, betebehar bat dela, udalaren betebehar bat da. Gure udalak ez dauka gaur egun drogamendekotasunaren arretari buruzko planik, eta betebehar horrekin betetzea eskatzen dugu, besterik ez. Bestetik jubilatuen partida indartzea ere proposatu dugu, 16.000 eurotan handitzea, eta ez kapritxo batengatik, memorian bertan ere horrela jasota zegoelako, jubilatuen 8 elkarte daudela, eta horietako askok aldarrikatzen dute ez dela nahikoa gaur egun diru laguntza hori, eta ez da bakarrik beraiek eskaera bat, hala jasotzen da saileko memorian ere. Orduan, hori ikusita eta behin azterlanak eginda ikusi dugu beharrezkoa dela. Bestetik ur kontadore individuala jartzeko diru laguntza martxan jartzea ere proposatu dugu, hau pentsatzen dut ez dela berria izango, aurreko hilabetean ordenantza fiskalak onartu genituenean, adierazi genuen, nola ordenantza fiskalen progresibidadean areagotzen jarraitu nahi badugu, ezinbestekoa dela, etxebizitza bakoitzak bere ur kontadorea edukitzea, eta horretarako, diru laguntza hau martxan jartzea eskatzen dugu helburu horrekin bete nahi baldin bada, desde luego. Bestetik LED argiteria publikoan, 75.000 euroko diru partida bat proposatu genuen, aurten ez dagoelako aurrekontutan diru partida hori jasota. Herri osoan ez dago oraindik LED argiteria jarrita eta ulertzen dugu, gaur egun, momentu honetan egindako inbertsioak etorkizunera begira ere gero aurrezpen bat suposatzen duela. Orduan, alor honetan pausoak ematen joatea benetan interesgarria iruditzen zaigu, jasangarritasunaren alde. Eta bestetik ere hiri altzariak berritzeko partida indartzea proposatu dugu, bai urbanizazioen kasuan bezala, bai kaleen asfaltatzearen kasuan bezala, mantentze lan sakonagoak eskatzen dituztela pentsatzen dugulako, berriak egitea oso ondo dagoelako, baina daudenak bere hortan mantentzea ere importantea iruditzen zaigu. Hauek ezin izan dira guk aurkeztutako proposamenak, egia da bide bat egin dugula gobernu taldearekin, aurtengoan ezin gara akordio batera iritsi izan, pena ematen digu, aukera galdu bat dela ulertzen dugu, batez ere kontuan izan da, 716.000 euroko zuzenketak zirela, 73 milioi euroko aurrekontu batean, guretzako erabat onargarriak zirenak, eta zerbaitetan, errenteriarren bizi kalitatea hobetu zezaketenak, aurtengoan ez da posible izan. Bueno, guri luzatutako azken proposamenak ez ditun gure betebeharrak asebetetzen. Askotan diru kantitatea handitu ordez, bueno, ba, lehentasunak ezartzea proposatu zeniguten. Guk uste dugu hortarako aukera badagoela eta aukera egon behar duela horretarako urte osoan zehar, ez gurekin baizik eta, bueno, ba, talde politiko guztiekin ere, ba, lehentasun horiek finkatu ahal izateko, ez? Ez aurrekontuen adostasun batean bakarrik, baizik eta edozein proiektu lantzen dela ere, ba, aukera dagoela oposizioko taldeak entzuteko eta gure lehentasunak entzuteko eta txertatzeko, eta guk helburu horrekin bat egiten dugu, baina ez dugu ulertzen hori bai edo bai, edo hori bakarrik aurrekontuekin batera landu behar denik. Orduan, guk eskua zabaltzen dugu, alor horretan lan egiten jarraitzeko, eta hori baldin bada guztien helburua, ba hor egongo gara. Baina aurten luzatu diguzuen proposamena, ba, eskasa iruditu zaigu. Bestetik, bueno, ba, hainbat gabezia ere saumatu ditugulako aurrekontutan. Lehen esan dut ez direla gure aurrekontuak. Azken finean, bueno, ba, milioi bat baino gehiagoko kreditua eskatu da, 1.247.000 eurokoa, ulertzen dugu, ba, kreditu hori eskatuta ere, ba, gure proposamenak txertagarriak izan zitekeela. Baina, bueno, hala ere pozik gaude, bueno, ba, egindako bide horrekin ere, eta bestetik, aurrekontua aztertuta, ba, kontraesan batzuk aurkitu ditugu egia esan. Beste taldeek ere azpimarratu dute, ez? Etxebizitza arloan, ba, proposamen gutxi zeudela, guretzako ez zeuden proposamen asko egia esan, edo proposamenak falta ziran kontuan izan da zein den bizi dugun egoera, eta, bueno, eremu tentsionatua izendatua izatea gure herria, ba, ona izan daiteke, baina politika eraginkorrik gabe ez diogu irtenbiderik bilatuko horrelako arazo potolo bati. Eta bestetik, bueno, ba, esaten denaren eta egiten denaren artean, tarte handia aurkitu dugu. Azken urtean, 2024etik 2026erako aurrekontu hauetan 2,5 milioi euro gehiago gastatuko dira azpikontratatutako enpresetan. Horrek publifikazioaren bidearekin ez dut uste bat egiten duenik, edo behintzat ez dugu guk horrela interpretatzen. Azken finean, azpikontratatutako enpresek geroz eta gehiago kostatzen baldin badute, publifikazioaren bidetik ez zoaztela ulertzen dugulako, eta legealdi hasieratik, azterketa hau egiten baldin badugu, ba, ja 3,5 milioi gehiago, gastatzen ditugu azpikontratetan. Orduan, bueno, kontraesan horiek ikusita eta guri luzatutako proposamena kontuan hartuta, ba, aurtengoan ezin izan dugu akordioa bilatu, baina gure lana, desde luego, hau izango da. Behin eta berriro errenteriarren lan alde egitea, proposamenak luzatzea eta ahal den heinean, ba, elkarrizketak zabaltzea, ba, denek elkar ulertzen baldin badugu, errenteriarrentzat hobe izango delako. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Eli, eta dagoeneko aurrekontuen inguruko proposamenak aurkeztuta, orain, elkarrizketarako edo eztabaidarako txanda bat zabalduko dugu, eta ohiko hurrenkera izango du. Beraz, Alderdi Popularrak dauka hitza. Bueno, en principio, creo que he dejado claro, pues, después de la intervención las ideas del partido y quería añadir que veo que el ninguneo a la oposición, ha sido evidente. Sin más. Gracias. Eskerrik asko, Antonio. Podemosen txanda da. Pues nosotras, como miembros del equipo de gobierno, sí que consideramos que estos presupuestos nacen de la convicción de que las instituciones están al servicio de las personas. Nosotras creemos que Rentería es una fuerza comunitaria con barrios vivos y es ciudadanía que exige políticas valientes y transparentes y orientadas al bien común. Desde el acompañamiento y desde la mirada hacia los retos compartidos y la responsabilidad es desde donde se ha planteado este presupuesto que, como bien comentaba el concejal de Hacienda, llegamos a casi los 73 millones de euros con un incremento del 7,4%. Es un presupuesto sólido que facilita seguir incidiendo en la consolidación de los servicios públicos e impulsar proyectos transformadores, tanto en los recogidos como en el plan de legislatura, como otros incorados en procesos de escucha junto a la ciudadanía, agentes del municipio, etcétera. Antes se planteaba qué modelo de pueblo por qué modelo de pueblo estamos trabajando, qué modelo de pueblo queremos. Creo que se ha compartido desde el equipo de gobierno que son cuatro grandes retos los que se intentan incidir con este presupuesto: la regeneración urbana al servicio de los barrios, la transformación urbana que solamente tiene un sentido si mejora nuestra vida cotidiana, la protección social y dignificación de los cuidados. La protección social no es un gasto, es una inversión en igualdad, bienestar y derechos. Y es uno de los ejes importantes del presupuesto y es la prioridad dentro de nuestro municipio. Ya se ha comentado también el incremento de un 25% respecto al año 2025, mejorando en este área. En cuanto a la transición ecológica con recursos y visión de futuro, este reto hacia una Rentería más limpia, verde y saludable y menos dependiente energéticamente tiene varias vertientes. Y en este sentido vamos de la mano con la ciudadanía en muchas de sus preocupaciones que compartimos y en los proyectos planteados. La gestión y tratamiento de los residuos, movilidad sostenible, puesta en valor de nuestro entorno o nuevas instalaciones fotovoltaicas están recogidas en este presupuesto. El último eje sería la cultura y el euskera como pilares de la cohesión y la comunidad, y aquí destacamos las inversiones que se hacen en estas dos áreas, que no solo refuerzan la actividad cultural, sino que generamos espacios de encuentro, creatividad y comunidad. Y para finalizar, volver a destacar que son presupuestos que vienen de un trabajo previo a nivel político y a nivel técnico, de escucha con la ciudadanía, que defendemos esta idea que es que fortalecemos la democracia cuando se garantizan derechos y cuando se cuida a la gente y cuando la gestión pública se orienta al bien común, el bien común. Y de nuevo decimos que cada una de las partidas refleja una apuesta por lo colectivo, por barrios vivos, por un modelo de pueblo con servicios públicos que protejan, que cuiden y trabajar también por una transición ecológica que avanza, una cultura viva y accesible y por un euskera compartido. Para finalizar, el presupuesto es una herramienta, no es un fin, para seguir construyendo, para tener oportunidades de seguir trabajando conjuntamente. Y queremos una Rentería que escuche, que proteja y que acompañe y comparta la riqueza que generamos entre todas y todos. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Yolanda. EAJren txanda da. Egun on berriro ere, eskerrik asko. Berriro ere berrestea, guretzako hauek ez zirela gure aurrekontuak, hala ere, lanketa bat egin dugu, ulertzen dugulako gure egiteko modua erantzukizunez jardutea dela. Horrela jardun dugu azkeneko urte guzti hauetan, hau izan da gure oposizioa egiteko modua, proposamenak egin, dagoena hobetzen saiatu, eta ez baldin bada, hori da dagoena. Hala ere, gure formak hauek dira, hauek izaten jarraituko dute, hortan berretsiko gara. Importantea iruditzen zait herritarrak entzutea, baina hemen ordezkatuta gauden beste alderdi politikoek ere herritarrak ordezkatzen ditugu. Orduan, noizean behin gure iradokizunak edo gure proposamenak aintzat hartzea ere garrantzitsua iruditzen zaigu. Eta bide hau egitea eta ikustea partekatzen direla hainbat behar edo hainbat lehentasun, importantea iruditzen zaigu, ez? Baina gu ere herri ordezkariak garela azpimarratu nahiko nuke askotan, alderdi politikoak ordezkatzen ditugunez ahaztu egiten gara agian, alderdi hortaz. Eta bestetik, P P-ko zinegotziari bai argitzea, lehenengo hitzartzean hasi da, esan duenean, he sido el único que he presentado una alternativa, edo horrelako antzeko zeo zer entzun dizut, hombre, hemen alternatibak denek proposatu ditugu, hain zuzen ere, zuk osoko zuzenketa bat proposatu duzu, aurrekontuak bere hortan itzultzea eta berri batzuk ekartzea, nire taldeak kasu hontan erdibide, zuzenketa partzialak aurkeztu ditu, zegoena hobetzen saiatzeko, baina proposamenak aurkeztu ditugu, beste taldeek ere bai. Eta besterik gabe, pena handiz hartu dugu akordio bat lortu ez izana, anbizio handiagoko aurrekontu batzuk nahi genituen, egia esan, baina ulertzen dugu badagoela aukera hitz egiten jarraitzeko, eta lehentasun horiek, hitz egin dugun lehentasun horietaz ere badagoela aukera hitz egiten jarraitzeko, eta horrela baldin bada, eta borondate erreal bat baldin badago, eta akordioetara iristeko nahi erreala baldin badago, gu beti egongo gara prest errenteriarren alde lan egiten jarraitzeko. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Eli, Alderdi Sozialistaren txanda. Bueno, no voy a decir mucho más porque ya en la primera intervención ya he hablado de la propuesta que trasladamos, he hablado de la enmienda a la totalidad y he hablado de la valoración que hacemos del presupuesto. Simplemente profundizar un poquito más en el tema de las formas, porque bueno, he trasladado nuestra posición respecto a lo que ha sido este proceso. Creo que además es algo que me da la sensación de estar repitiendo presupuesto tras presupuesto, y no solo presupuesto tras presupuesto, sino en otros momentos del año. Es decir, voy a poner tres ejemplos de momentos en el año en el que, no, en nuestra opinión, no se ha actuado bien. Porque al final debatimos, presentamos propuestas para muchos proyectos que se desarrollan desde el ayuntamiento y hay veces que no se está actuando bien. Y además, nosotros somos un grupo bastante... No nos solemos callar las cosas, solemos hacer aportaciones a todo lo que se propone, solemos proponer cosas que no se proponen y cuando las cosas se acuerdan, pues lo decimos, y cuando las cosas no se hacen bien también lo decimos. Pero sí que es verdad que el último año hemos notado una deriva hacia ciertas lógicas que no nos gustan. Voy a poner algunos ejemplos. Parking de Olivet. Se nos presenta una propuesta de parking de Olivet y reurbanización de Olivet Casas Nuevas. Se nos da un tiempo para poder hacer aportaciones, cumplimos en tiempo y forma, presentamos las aportaciones y no sabemos nada hasta que de repente lo vemos en licitación. O sea, eso ha pasado este año aquí. Es decir, se pide unas aportaciones y luego esas aportaciones no sabemos ni qué recorrido tienen y luego se acaba sacando a la licitación una propuesta que no incluye ni una reurbanización ni la propuesta que hicimos nosotros. Pero no se nos contesta. Otro tema, Haurreskola. Se presenta una propuesta de Haurreskola. Se presenta en la comisión de territorio. Este grupo dice que no le gusta la propuesta y hace propuestas en esa misma comisión. Un mes después, en la comisión de Ciudadanía, donde se habla de los temas de educación, se habla del tema. Por cierto, en ese mes de septiembre se nos dice que no caben aportaciones porque va a salir a licitación. Se nos manda un correo pidiendo aportaciones y al poco tiempo sale a licitación el proyecto, estando todavía el tiempo para hacer aportaciones. No sé qué clase de aportaciones íbamos a hacer si sale el proyecto a licitación en medio del tiempo de hacer aportaciones. Plan Galtzaraborda. Se nos presenta un plan para Galtzaraborda. Hacemos aportaciones. O sea, todavía estoy pendiente, más allá de unas breves palabras que se dedicaron en la Comisión de Territorio a las aportaciones que hicimos sin estar en el orden del día, estoy esperando todavía que se nos conteste por escrito a esas aportaciones que hicimos. Incluso a ver el plan definitivo. O sea, aquí hay procesos que se abren que son totalmente verticales y que, en mi opinión, o sea, muchas veces nos dan ganas de dejar de hacer aportaciones. Porque creo que en muchas ocasiones se nos trata como si fuéramos, bueno, pues hacer aportaciones para que nosotros hagamos los planes. Hombre, somos grupos municipales que representamos a la ciudadanía y que creo que merecemos un respeto para que las negociaciones, para que los debates sean mucho más horizontales y podamos hablar en su totalidad. No solo hacer aportaciones a un proyecto de Haurreskola y luego ya veremos lo que hacemos. No, hombre, tendremos que poner los debates encima de la mesa, ver todos los datos, ver todos los informes, ver lo que se ha negociado con el gobierno vasco y en base a eso, si se quiere construir con la oposición, construir la Haurreskola que se quiera construir. Pero no estas cosas de son totalmente verticales y de hacer aportaciones y veremos lo que pasa. Y me da la sensación de que esto ha sido la negociación de este presupuesto. O sea, lo vuelvo a decir. Nunca me había pasado no tener una reunión para poder hablar de las propuestas y que en esa reunión se diga, ya he dicho antes, que ha habido procesos de aprobación de presupuestos que se han despachado en una reunión de 5 minutos. Oye, pues mira, ya está, no hay margen para negociar, listo. Y hay otros que han durado semanas. Pero claro, cuando lo que se hace es escoger los procesos y hacerlos tan reducidos y empezar a negociar el 5 de noviembre, o sea, se presenta el 5 de noviembre con la idea de presentar de aprobarlo en el pleno de noviembre, pues no hay margen para poder negociar, para poder hablar y para poder debatir las propuestas. Y yo sí que pediría que esto cambiara y que pudiéramos hablar de los proyectos, pues, de una forma mucho más horizontal y con todas las cartas encima de la mesa. Eskerrik asko. Eneko, Ogasuneko zinegotzia. Bai, bueno, besterik gabe. Yo creo que han salido bastantes cosas. Bueno, no sé. Me quedo un poco así con lo que has dicho también, Antonio. O sea, yo creo que presentar una moción, o sea, una enmienda a la totalidad a los presupuestos, para empezar una negociación, pues bueno, ¿qué quieres que te diga? Es imposible. Quiero decir, lo respeto, respeto que hayas presentado además una propuesta ideológica para ir, contraponer la nuestra propuesta política, pero bueno, yo creo que no ha habido ninguna intención, con lo cual para nosotros es muy difícil abrir ningún diálogo para negociar. Con respecto al... bueno, no obstante, bueno, seguiremos hablando y seguiremos intentándolo. Te digo lo mismo que te dije con las ordenanzas fiscales, nosotros lo seguimos intentando. Por otro lado, el Partido Socialista, bueno, has comentado bastantes cosas. Sí que es verdad que yo no sé, yo llevo menos años que tú en política y como concejal de Hacienda bastantes menos. Pero bueno, yo los 3 años, este es el cuarto, podría decir que tampoco he tenido muchas facilidades como para poder negociar distintas cuestiones. Yo me recuerdo el primer año que presentasteis una moción a la totalidad y unas propuestas para presupuestos. El año pasado, si no estoy mal también, bueno, creo que hubo un papel que se perdió y bueno, eso también fue motivo para, pues para también, o, bueno, voy a decir motivo para no entablar una conversación. Y este año, pues bueno, sí, hemos tenido un cruce de correos y mira, yo no suelo leer las cosas, pero creo que este sí lo voy a leer porque creo que del correo os habéis quedado con una parte y creo que no ha quedado claro cuál era realmente el mensaje que había detrás. Y yo creo que os ponía aquí, y voy a leer textualmente, os pedimos para poder hacer una valoración, completar la información presentada, así como que indiquéis las partidas y cuantías que se proponen minorar o eliminar para el desarrollo de lo que estáis planteando. Es decir, nosotros en ningún momento, o sea, al margen de lo que son las formas, nosotros estamos hablando de responsabilidad presupuestaria, es decir, otros partidos han tenido las mismas condiciones, llevan también un montón de años en política, saben presentar propuestas, las presentan una y otra vez. Y bueno, yo creo que cuando se hacen las cosas bien y cuando se quiere, pues efectivamente también podíamos, y estoy de acuerdo contigo, que podíamos haber llegado al 28, pero nunca, todavía estoy esperando para saber dónde pensáis financiar esos 3,5 millones de euros. No obstante, bueno, para nosotros, podemos discutir sobre las formas y todo lo demás, pero bueno, yo creo que yo sigo reiterando nuestra voluntad de, bueno, si queréis trabajar los presupuestos de otra manera y bueno, creéis que hay una forma más constructiva de hacerlo, pues que vuelvo a atender la voluntad para hablar de ello y para construirlo, no solo a vosotros, sino también al resto de partidos políticos, porque entiendo también que el PNV, un poco en esa línea también, Eli ha hecho mención al respecto. Y bueno, un poco sobre lo que planteáis en del PNV, bueno, pues lo mismo, ¿no? Poner un poco en valor el valor el trabajo que se ha hecho, la voluntad también para llegar a acuerdos. Y bueno, pues seguiremos trabajando. Nosotros también, por nuestra parte, pues bueno, si se puede, pues también intentamos hacer esfuerzos para llegar a puntos de encuentro y seguiremos haciéndolo. Y bueno, yo creo que sí me quedaría con eso, ¿no? Yo destacaría que cuando hay voluntad se intentan las cosas y cuando no la hay no se intentan. No obstante, bai, sí quiero poner en valor que bueno, el presupuesto sí que tiene un objetivo claro, que es que corresponde plenamente con el plan de legislatura. Efectivamente, tenemos un plan de legislatura muy ambicioso que aborda muchas cuestiones de manera muy compleja. Yo creo que se está trabajando y se están poniendo ahora mismo las condiciones para seguir avanzando en ello. Y bueno, pues desde ahí creo que este presupuesto es una clara apuesta política de nuestras voluntades y hacia dónde queremos ir. Y ya está. Bale, nik ere egia esan hitza hartu nahiko nuke, Bueno, behin baina gehiagotan aipatu da pleno honetan ez direla zuen aurrekontuak, eta hori erabat ulergarria eta normala iruditzen zaigu zuen aurrekontuak ez izatea, alderdi desberdinak gara, bisio desberdinak dauzkagu, etorkizuneko herriak izan beharko zuenaren inguruan, seguraski nahiz eta amankomunean gauza asko eduki ditzakegu, normala da, aniztasuna eta desberdintasunak egotea gure artean, eta zentzu horretan zuen aurrekontuak ez direla esatea, logikoa iruditzen zaigu. Bai esango nuke, eta pixka bat orain ogasun zinegotziak esaten zuenaren aldetik gure asmoak eta kudeaketa oso gardenak direla. Agintaldi plan bat daukagu, gure agintaldiko asmo guztiak agintaldi plan horretan jasota daude, hori da gure bide orria, eta oso gardenki azaltzen diegu bai herritarrei eta azaltzen diegu zuei ere oposizioko alderdi gisa agintaldiko gure asmoak zeintzuk diren. Badakizue, agintaldiaren hasieran gure agintaldi plana aurkeztu genuela, jendaurrean aurkeztu genuen, badakizue agintaldi erdiko balantze bat ere egin dugula eta partekatu dugula herritarrekin, oraintxe egin berri dugu, eta badakizue baita gure balantzean, agintaldi erdiko balantzean jasotzen dan bezala, betetze mailaren inguruan egiten dugun balorazioa ona dela, bai? Agintaldiaren nolabait alturarekin edo agintaldian momentu honetan gauden unearekin bat datorrela betetze maila, eta bai pentsatzen dugu, 26ko aurrekontua ere bultzada garrantzitsua izango dela gure agintaldi plana betetzeko. Hori dalako gure konpromisoa udalerriarekin, eta esango nuke inkluso gure konpromisoa zuekin oposizioko alderdi gisa. Orduan, esan nahi dut, zentzu horretan gure jarduna eta gure kudeaketa oso oso gardena da badakizue gure asmoak zeintzuk diren eta zeintzuk diren gure helburuak. Eta zentzu horretan bai nabarmentzea, gure agintaldi planarekin bat egiten duten asmo guzti horietan ahalegin partekatuak egiteko eta lorpen partekatu gisa irudikatzeko, erabat borondate irekia daukagula, eta uste dut gure jardunak ere hori erakusten duela. Eta gauza asko aipatu dira, saio honetan zehar, gai asko aipatu dituzue, eta kritika egin diezue gure nolabait kudeaketari, gai jakinei dagokienez, baina bi nabarmendu nahiko nituzke guretzako sensibleak direlako, eta balioan jarri nahi ditudalako, ez? Alde batetik alderdi sozialistak aipatu du etxebizitza politikari dagokionez, nola gure agintaldi planeko balantzean, erdiko balantzean, esaten dugun 4 milioi euro, inbertitu ditugula etxebizitza politikan, eta bai, gutxietsi duzu nolabait 4 milioi horietan I T-ei buruz hitz egitea, gutxietsi duzu 4 milioi euro horietan AESak aipatzea, baina eske hori da gure herriko errealitatearen gordintasuna, bai, AESak beharrezkoak dira etxebizitzen alokairuak ordaintzeko, eta erabiltzaile askok jasotzen dituzte AESak beraien alokairuak ordaindu ahal izateko. Eta efektibamente gure etxebizitza politikaren erdigunean besteak beste AESak jartzen ditugu. Eta AESak jartzen ditugun bezala jartzen ditugu rehabilitaziorako laguntzak. Zergatik? Birgaitzea ere gure etxebizitza planean agertzen delako etxebizitza politikaren ildo ezinbesteko gisa. Eta horregatik AESetan egiten dugun inbertsioa 4 milioi euro horietan, txertatzen dugu. Gutxietsi duzu baita etxebizitza komunitarioan egiten dan gastua, aurreikustea. Ados egon gaitezke edo ez, etxebizitza komunitarioa proiektu egokia den edo ez, arrakastatsua den edo ez, zeinen beharrei erantzuten dien edo ez, eta E A Jk ere aipatu du, horren inguruan eztabaidatu dugu aurrekontuen prozesuan zehar, eta behin baina gehiagotan aipatu dugu proiektu berritzaileak, innovatzaileak direnak, ez dira beti arrakastatsuak, edo ez behintzat hasiera hasieratik arrakastatsuak. Eta guk adierazi dugu, oraintxe egin berri dugu saiakera berri bat etxebizitza komunitarioari bultzada berri bat emateko. Abiapuntuko akatsak edo identifikatu ditugun ahulguneak rebertitzeko. Eta garbi uste dut adierazi dugula, bigarren ahalegin bat egin nahi dugu etxebizitza komunitarioarekin aukera eman nahi diogu, bete dadin. Eta gure gazteen, kolektibo jakinei edo behar jakinak dituzten pertsonei erantzuna eman diezaien. Garbi esan dugu, egin dezagun bigarren ziklo honen itxiera, ikus dezagun ia gai garen benetan beharrei erantzuteko moduko proiektu bat, garatzeko, eta ez bagara, efektibamente proiektua modifikatu egin beharko dugu, ze politika publikoak horretarako dira, prueba error, saiatu behar gera gauzak egiten sinismenetik, eta funtzionatzen ez dutenean, Ba, gauzak aldatu egin behar dira. Momentu honetan bigarren saiakera bat egin dugu etxebizitza komunitarioarekin. Nik esango nuke ondo ari garela. Esango nuke helburuak betetzen ari garela. Orain bigarren deialdi bat aterako dugu. Eta gure itxaropena da etxebizitza komunitarioa betetzea. Eman diezaiogun aukera hori. Bai? Baina etxebizitza politikaren 4 milioi euro horietan badago ere doan Eusko Jaurlaritzari emandako partzelak, bai? Eta azkeneko 4 urteetan bi partzela lagatu dizkiogu Eusko Jaurlaritzari etxebizitza soziala edo babestua gutxienez eraiki dezan. Esnabideko partzela 2023ko urtarriletik dago lagatuta. Bai? Zai gaude Eusko Jaurlaritzak etxebizitza babestua noiz eraikiko duen. Hain justu guretzat ezinbestekoa delako gure etxebizitza politikaren baitan. Eta egiten dugun apustuaren baitan guk etxebizitza eraikitzeko lurra dohainik lagatzea Eusko Jaurlaritzari ezinbestekoa da, baina etxebizitza publiko hori Eusko Jaurlaritzak eraiki behar du eta zai gaude eta desiatzen Eusko Jaurlaritzak urrats hori emateko. Esnabideko lurra lagatu genuen 2023ko urtarrilean eta lagatuta edo lagatzea adostuta dago dagoeneko Altzateko partzela ere, bai? Espero dugu urtea bukatu baino lehen, hitzarmena sinatu ahal izatea. Beraz, etxebizitza politikan 4 milioi euro inbertitu izana agintaldi honen 2 urteetan, uste dut badela balioan jartzeko zerbait, eta nik ez nuke gutxietsiko etxebizitza politikaren esparruan egiten dugun edozer. Ze herritarrentzat oso garrantzitsuak dira ITEak, oso garrantzitsuak dira AESak, garrantzitsua da etxebizitza komunitarioan bizi den gazteentzat etxebizitza komunitarioak ematen dion emantzipatzeko aukera, bai, hori guztia garrantzitsua da. Aipatu da azpikontratazioaren gaia, bai? Esan dut diskurtsoaren hasieran gu oso gardena gea, agintaldi planean jasota dago azpikontratazioari dagokionez zer dan lortu nahi duguna. Eta testualki jasotzen da azpikontratatutako zerbitzu feminizatuen publifikazio prozesua abiatzea, diagnostikoa eta plangintza lantzea. Hori da agintaldi honetarako hartu genuen konpromisoa eta beteko duguna. Eta hori baino gehiago, esango dut, edozein publifikazio abiatzeko ezinbestekoa dela ekiparazioa. Ezinbesteko urratsa dela ekiparazioa. Eta hori da justu, 2026ko aurrekontuan aipatu den hazkunde ikaragarriarekin, 25%eko hazkundearekin egitera goazena. Etxez etxeko zerbitzuan lan egiten duten emakumeen soldata udaleko etxez etxeko langileekiko ekiparatzea. Eta guretzako kriston lorpena da, oso harro gaude, oso pozik gaude eta balioan jartzeko modukoa iruditzen zaigu. Edukiaz harago, formak aipatu dira. Barkatu. Edukiaz harago formak aipatu dira eta egia esan, EAJk esan du, pena ematen diola akordiorik ez lortu izana, eta egia da guri ere pena ematen digu akordiorik ez lortu izana, eta uste dut, borondate onez jardun garela, bi aldeak, 3 bilera egin ditugu, oker ez baldin banago, bai? Eta pena izan da akordiorik ez lortzea, baina edozein kasutan nik, zuk esandako hitzekin geratzen naiz, Eli, eta da, akordioa lortzeko momentu bakarra ez da aurrekontuarena, ez da aurrekontuen prozesuarena, eta beraz, jarrai dezagun aurrekontuez harago, elkarlanerako espazioak zabaltzen eta akordioak lortzen, ze uste dut egiazko borondate bat dagoenean gauzak posible direla. Eta horregatik galdetzen dut, elkarrizketarik egon ez den kasuetan, zergatik egon ez den. Zergatik den posible alderdi batzuekin elkarrizketa eta beste batzuekin ez dan. Nik nere buruari galdetzen diodana da, eta uste dut hemen denok egin beharko geniokeela gure buruari galdera, ze hemen erantzukizun partekatu bat daukagu. Eta erantzukizun partekatu horretatik, uste dut gure buruari galdera hori egitea interesgarria dela. Zergatik ez da posible negoziaketa eta elkarrizketa batzuekin da beste batzuekin bai. Ni prest nago, behar dan errebisioa egiteko, baina egin dezagun guztiok errebisio kritiko hori. Bai. Eta uste dut, zuek egindako proposamenari guk eman genion erantzuna pixkat bide honeta, esaten ari naizen bide honetatik zijoala. Esaten genuen, hombre, proposamen hau orain emendakinak aurkezteko garaia danean, pues igual pixkat epez kanpo. Emendakinak aurkezteko garaia zelako, baina mezuan bertan, korreoan bertan uste dut, oker ez baldin banago, esaten genizuela, jo, dokumentu hau duela hilabete edo 2 hilabete aurkeztu izan bazenute, pues efectivamente, ordutik hona elkarrizketa bat eginda edukiko genukeen, eta orain emendakinei buruz hitz egiten egon gintezkeen. Bai? Hori uste dut izan zela, korreoaren erantzunaren tonoa eta mamia edo nahia behintzat, Nahia, gero batzutan hitzekin ez dugu asmatzen. Baina pixkat erantzuna zen, jo, ze pena, dokumentu hau orain jasotzea. Duela hilabete edo bi jaso izan bagendu, pues egia da, pues igual ordutik hona bide bat ingo genukeela. Eta emendakin batzuetara ja aterrizatuta egongo ginatekeela, ze jaso genuen momentua zan emendakinak jasotzekoa. Prozesuak ez ditugu guk asmatzen, esan nahi dut. Aurrekontuen prozesua Romean jasota dago. Roma denok adostu eta onartutako dokumentua da, prozesu luze baten ondoren, elkarrekin eraikitako prozesu baten ondoren. Batzutan guk geronek korse estu xamarrak sortzen ditugu, egia da, baina korseak guztiontzat dira, esan nahi dut. Eta guk gure esku dago korse horiek malgutzea, edo korse horiek bere horretan, bete behar ditugula pentsatu eta adostea. Bai. Eta ez dakit, prozesuen vertikaltasunaren inguruan diozunarekin ez nago ados, ezin dut ados egon. Baina, ulertzen dut, bisio desberdinak eduki ditzakegula prozesuen inguruan, baina ez nator bat egia esan. Horraino. Beste norbaitek hitz egin nahi du? Esan nahi eta erronda ordenatzearren, Bai, Eli? Ados. Ez, besterik gabe, aipatu duenarekin, argi dago agintaldi planean jasota daukazutenaren inguruko egiten duzuten interpretazioarekin, gure kasuan ez gatozela bat. Baina, ulertzen dugu, esan duzun bezala alderdi ezberdinak geala, eta guk ulertzen ditugu gauzak hor jartzen ditugun bezala eta interpretazio bat egiten dugu, edo guk modu batera ulertzen ditugu eta ulertzen dugu, gobernu taldeak beste modu batera egiten duela interpretazio hori, hala ere berrestea ez gatozela bat. Eta gero, diru partidekin eta etxebizitza gora, etxebizitza behera, ez duen pentsatzea, ez daukan pentsatua arlo hortan sartzea, baina diru partida jasotzea importantea da, bai, baina ejekutatzea ere bai. Eta guk alderdi hortan ejekuzio maila batzutan ez dela hain altua izan ulertzen dugu, eta agian berrikuspen bat eskatu behar zaio, Nola egin, edo nola planteatu horrelako partidak, ez? Ahalik eta jende gehienari iritsi daitezen eta benetan eraginkorrak izan daitezen, baina ulertzen dut hontarako ere badagola denbora eta etxebizitzaren inguruko bilera ere badaukagula eta hitz egingo dugula eta alderdi bakoitzak, pentsatzen duguna esango dugula eta besterik gabe. Egia da, bide bat egin dugula eta hala ere hemendik aurrera, hitz egiteko prest, jarraitzen dugula, Horrela egon gara beti eta horrela jarraituko dugu guk, baina aukera galdu bat bezala ikusten dugu, baina hala ere, egongo da denbora hitz egiteko. Ados, eskerrik asko, Eli. Bai, Alderdi Sozialista. Sí, un par de matices. Voy a empezar por el tema de las formas, porque también Eneko lo ha comentado. Yo creo que el principal corsé es presentar el proyecto de presupuestos el 5 de noviembre. Es decir, ese es el principal corsé. Y además, mandárnoslo un día antes de esa comisión, Yo no he comentado nada, pero es decir, claro, cuando tú haces una comisión para presentar el presupuesto y te lo envían un día antes, pues ahí ya ves un poquito por dónde van las cosas. Pero, es decir, si se presenta el proyecto de presupuestos un mes antes, como se hace en otros ayuntamientos, pues podríamos tener mucho más margen para poder hablar, para poder negociar. Es decir, si nos ceñimos, porque es decir, el reglamento lo que marca es que lo que aprobamos, como mínimo tenía que haber 3 semanas desde el momento en que se presentan los presupuestos hasta la comisión de organización. Y eso es, para nosotros es un corsé bastante importante. Bueno, llegamos a ese acuerdo de las 3 semanas, pero se puede hacer mucho antes. Yo es lo que planteo, que empecemos las conversaciones mucho antes, porque luego pasa esto, pues que tenemos 3 semanas que no son nada para poder analizar, hacer preguntas, recibir las respuestas, porque eso nos ha comentado. Es decir, nosotros recibimos las respuestas de las preguntas que hicimos el 10 de noviembre. Entonces, bueno, está, pues no ha sido posible. Yo sí que Yo lo he echado en falta y por eso lo he comentado, que los que estáis, los que dirigís la política de presupuestos de este ayuntamiento, nos hubierais convocado a una reunión para poder hablar de estas propuestas. Yo es lo que he echado en falta y es lo que he comentado. Y luego un par de matices, digo, porque has hecho una mención a lo que yo he dicho de los 4 millones. Es decir, los 4 millones que aparecen en esa revista no son de políticas de vivienda. Concretamente lo que dices son medidas para hacer más asequible la vivienda. Eso no son políticas de vivienda. Eso es una parte de lo que pueden ser unas políticas de vivienda. Es decir, que nosotros no valoramos las ayudas de emergencia social es retorcer lo que yo he dicho. Yo he dicho que las ayudas de emergencia social no son ayudas para hacer más asequible la vivienda. Y lo mismo que las ayudas de la rehabilitación. Las ayudas a la rehabilitación no son políticas para hacer más asequible la vivienda. Creo que cuando se ha querido trasladar ese mensaje, es un mensaje comunicativo que creo que se está retorciendo la realidad. Es lo único que he dicho. No que no valoremos las ayudas de emergencia social, que es lo que se ha intentado trasladar. Porque obviamente es política de vivienda también. Y luego el tema de las publificaciones. Claro. Cuando nos ceñimos a un plan de mandato, parece que nos olvidamos de lo que ha pasado en este ayuntamiento en las anteriores legislaturas. Aquí ha habido debates muy interesantes sobre las publificaciones, que se han dicho en un momento cuando interesaba en ese momento cargarnos la OTA. Es decir, cuando aquí hubo un debate sobre cuando se cargaron el servicio de la OTA, que era que había que publificar todo en este ayuntamiento. Y claro, de ese debate y del plan que se supone de publificaciones que iba a venir, ha llegado que ese plan no ha existido y nunca, obviamente, se ha ejecutado. Podemos estar de acuerdo en ciertas cosas que se han hecho para poner en el mismo nivel las condiciones de las trabajadoras, pero no estamos hablando de eso. Estamos hablando de debates que ha habido en este ayuntamiento en el que hemos hablado del plan de publificaciones que iba a venir, porque había que revertir una deriva de privatizaciones que había en este ayuntamiento y resulta que aquí ni plan de publificaciones, ni nada, porque no ha habido ni un movimiento desde que tuvimos ese debate. Y es porque al final se quería tomar una decisión y eso se enmascaró dentro de un plan de publificaciones. Y eso es así, claro, si nos ceñimos solo a lo que dice el plan de mandato, hombre, tenemos que hablar un poquito y luego también ser coherentes con lo que decimos en el resto de instituciones. Claro, cuando en el resto de instituciones hablamos de los sistemas privatizados que hay en el resto de ayuntamientos, pues claro, luego cuando gobernamos no somos coherentes con lo que decimos en el resto de instituciones. Hablo de la Diputación, hablo del Ayuntamiento de San Sebastián, hablo en otros ayuntamientos. Y pasa eso, que luego nos falla la coherencia cuando tenemos que gobernar. Tanto con lo que hemos dicho en legislaturas anteriores, cuando queríamos cargarnos el servicio de la OTA, con el plan de publificaciones que iba a venir, y luego todas esas publificaciones que no han venido y que, vamos, que ni se esperan. Es un poco aclarar eso, porque, claro, sí, es verdad, tenemos un plan de mandato y eso es lo que vamos a cubrir. Bueno, está bien, pero eso quiere decir que no va a haber negociación posible, ni proyectos nuevos con el resto de grupos. Porque, claro, este es nuestro plan y este es el que vamos a ejecutar, ¿no? Entiendo que tiene que haber margen a la negociación. Simplemente lo que pido, que trabajemos los presupuestos con un poquito más de tiempo. Que no nos vengamos aquí otra vez el año que viene, el tantos de noviembre, y ajustados de tiempo para poder negociar. Vale, atzekoz aurrera hasiko naiz. Publifikazioaren inguruan agintaldi planean jasota daukaguna oso gardena da, oso zehatza da, bai? Eta hori da gure konpromisoa. Nik egia esan, seguraski hemen beste instituzio batzuetan bezala debateak emango ziren publifikazioaren inguruan. Guk desde luego konpromisoa hartuta daukagu agintaldi planean agertzen den terminoetan, eta gustatuko litzaidake, irudituko litzaidake, bueno, ba, desde luego zaintzari eta lan feminizatuei bestelako estatus bat emango geniekela, hemen oraintxe hartzera doan neurria instituzio guztietan hartuko balitz. Beraz, bueno, egiteko asko daukagu, baina uste dut ematen diren urratsak balioan jartzea ere garrantzitsua dela, eta hori egin nahi izan dut, hemen ematera goazen balioa Hemen ematera goazen urratsa balioan jartzea. Etxebizitzari dagokionez, ez dakit oso ondo ulertu dizudan, guk etxebizitza plan bat daukagu, oso ondo ezagutzen duzue, eta etxebizitza plan horren helburua da etxebizitza asekiblea izatea. Hori da etxebizitza planaren helburua, eta etxebizitza planak berak jasotzen du gehiago eraiki behar dela, gehiago rehabilitatu behar dela, laguntzak ezinbestekoak direla, etxebizitza aukera berritzaileak sortu behar direla, besteak beste, etxebizitza komunitarioa izan daitekena bezalakoa edo diferentea. Horiek denak jasotzen ditu gure etxebizitza planak, eta bere helburua da etxebizitza asekiblea izatea. Beraz, egiten dugun hori guztia etxebizitza asekibleagoa izan dadin egiten dugu. Orduan, uste dut azalpena garbia dela. Eta gero, negoziaketari dagokionez, aurrekontuaren negoziaketari dagokionez, hemen, nolabait aipatzen dan korse horretan, badauzkagu bi muga. Alde batetik, aurrekontuak, nahi baldin badugu urte hastearekin batera, bai, indarrean sartzea, epe batzuk errespetatu behar ditugula, eta ja, gaurko ezohiko pleno honekin inkluso justu xamar goaz, ez da? Urte berriarekin batera aurrekontua indarrean sar dadin, beraz hori bada muga bat, eta beste muga bat da foru funtsa noiz jakiten dugun. Foru funtsa da, udal honen iturrien, sarreren, diru iturrien ikuspegitik ekarpenik, garrantzitsuenetarikoa, esan dezagun, bai? Eta noiz jakiten dugun, jakina da. Aurrekontua azaroaren 5ean aurkeztu baldin bagenuen, seguraski 4 edo 5 egun lehenago jakin genuen foru funtsaren zenbatekoa zein izango zen. Eta hori guretzako aurrekontua egite aldera muga bat da, baldintza bat da. Eta gustatuko litzaiguke irailean jakitea foru funtsa zenbatekoa izango dan, baino ez dugu jakiten. Orduan, elkarrizketa lehenago hasi dezakegu, noski baietz. Zuek aurkeztutako dokumentu hori hilabete bat edo bi lehenago aurkeztu zenezaketen, noski baietz. Eta hasiko ginen elkarrizketan. Bai. Guk aurrekontu proposamena aurkeztu genuenean aurkeztu genuen egunean aurkeztuta ere posible genuen lehenago elkarrizketa abiatu. Ze gure aurrekontua leiala izango da agintaldi planarekin, baino gauza berriak sartu daitezke. Gure agintaldi planean jasota ez daudenak beste alderdien proposamenez txerta daitezkenak, noski baietz. Orduan, zuen dokumentu hori aurkeztea posible zan hilabete edo bi lehenago guk aurrekontua aurkeztu gabe ere? Bai. Orduan, esan nahi, eta berriro aipatzen dut, erantzukizuna partekatua da, eta ez dezagun beti ardura gobernu taldearen gain jarri. Guk badakigu ze ardura daukagun. Gu ari gara gobernatzen, eta garbi daukagu lidergotza dagokigula, baina oposizioak badauka ekimenerako marjina, baliatu, esan nahi dut. Nere aldetik honaino, besterik esan nahi ez baldin bada. Bozkatzera pasatuko gara. Eta bozkatzeko gogoraraziko dut hasieran esandakoa. Osoko emendakinetatik edo osoko zuzenketetatik hasiko gara, lehendabizi P P-rena eta ondoren alderdi sozialistarena, ondoren E A J-ren emendakinak. Kasu honetan 14 emendakin dira, 7 aurrekontu desoreka eragiten dute, beste 7 bozkatuko ditugu eta azkenik iritsiko garelakoan gobernu taldearen proposamena bozkatuko genuke, bale? Banan, E A J-ren emendakinak banan, bai, hori da. Bale? Bozketa txandarekin hasiko gara. Lehendabizi esan bezala, Alderdi Popularraren osoko zuzenketa. Aldeko bozkak, aldeko bozka bat, kontrako bozkak, 11 kontrako bozka, abstentzioak, 9 abstentzio, ez da onartzen. Zuzenean, orain bigarren osoko emendakinera goaz, Alderdi Sozialistaren osoko emendakina, edo osoko zuzenketa, aldeko bozkak, 6 aldeko bozka, kontrako bozkak, 11 kontrako bozka, abstentzioak, 4 abstentzio, ez da onartzen. Segidan, E A J-ren emendakinetara goaz. Kasu honetan lehenengo emendakinaren kontuan aurrekontu oreka ez da mantentzen, beraz ez dugu bozkatuko. Bigarren emendakina bozkatuko dugu. Aldeko bozkak, 3 aldeko bozkak, kontrako bozkak, 11 kontrako bozka, abstentzioak, 6 abstentzio, 7 abstentzio, ez da onartzen. Hirugarren emendakinaren aldeko bozkak, 3 aldeko bozka, kontrako bozkak, 11 kontrako bozka, abstentzioak, 7 abstentzio, ez da onartzen. Laugarren emendakina, aldeko bozkak, 3 aldeko bozka, kontrako bozkak, 11 kontrako bozka, abstentzioak, 7 abstentzio. Bosgarren emendakina, aldeko bozkak, 3 aldeko bozka, kontrako bozkak, 11 abstentzioak, 7, ez da onartzen. Seigarren eta zazpigarren emendakinak aurrekontu oreka ez dute mantentzen, zortzigarrenak ere ez, beraz, bederatzigarren emendakinera goaz. Bederatzigarren emendakinaren aldeko bozkak, 3 aldeko bozka, kontrako bozkak, 11 kontrako bozka, abstentzioak, 7 abstentzio, ez da onartzen. 10. emendakina, aldeko bozkak, 3 aldeko bozka, kontrako bozkak, 11 abstentzioak, 7 abstentzio, ez da onartzen. 11. emendakina, aldeko bozkak, 3 aldeko bozka, kontrako bozkak, 11 kontrako bozka, abstentzioak, 7 abstentzio, onartuta geratzen da. 12. emendakina ez da bozkatzen. Zer esan dut? Barkatu, eske. Bai, eske, 11. emendakina ez da onartzen. Gaizki esan badet, zuzentzen dut. 12. emendakina ez da bozkatzen, 13. ere ez, 14. ere ez, aurrekontu oreka ez delako mantentzen, eta beraz honekin bukatu dira EAJren emendakinak, ez dira onartzen. Eta honekin gobernu taldearen proposamenera goaz, bale? Beraz, aldeko bozkak, 11 aldeko bozka, kontrako bozkak, 10 kontrako bozka, aurrekontua onartuta geratzen da 2026. urterako. Eskerrik asko debatearengatik eta hurrengo plenora arte. Aio.